Kaixo, arratsaldean, ongi etorriak eta eskerrik asko Izaskun Narrue Kulturgunera etortzeagatik hitzaldila. Arabako Alea hedabidetik antolatu dugu gaurko mahai ingurua, euskara eskakizunen kontuekin, oldarraldi judizialarekin eta Euskal Herria euskalduntzeko edo euskararen normalizaziorako pausoetan hainbeste eztabaida dagoen garai honetan. Pentsatu dugu lasai eta patxadaz hausnartzeko momentu bat sortu genezakela. Gure abia puntua izan da bi sentsazio kontrajarri bezala daudela Euskal Herrian. Batetik euskararen normalizaziotik urrun gaude eta pauso asko eman behar dira horretan ere. Euskarari edo euskaldunei egindako kalteak oraindik pairatzen jarraitzen dugula eta pausoak ematen goazen bitartean badago beste sektore bat edo azkenaldian gehiago entzuten ari dena. Sentitzen duena euskaldunok gehiegi eskatzen ari garela edo azkarregi agian, euskara inposatzen ari dela edo erdaldunak baztertzen ari garela euskara eskakizunekin edo Euskal Herria euskaldundu nahiarekin. Pixkatxo bat horretan murgildu nahi izan dugu gaurkoan eta horretarako hiru hizlari aditu eta aritu gonbidatu ditugu gurera, ezkerretik hasita, zuen eskubitik hasita, Jokin Larrañaga, Arabako Aldundiko euskara zerbitzuburu izan dena orain gutxira arte. Agurne Gaueka, hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendaria egun, eta Pello Igeregi, abokatua da bera, eta ELA sindikatuko euskara eta beste gai batzuen artean euskara gaien arduraduna ere. Beraz, ongi etorri eta eskerrik asko zuei hiruei ere. Sartuko gara galdera batzuetan, eskatuko dizu Jokin zuri hasteko lehenengoarekin, eskatuko dizu edalako oldarraldi judizialaren inguruko balorazio orokor bat edo egiteko, eta Pellok joan den astean txosten mardul bat argitaratu berri du gaiaren inguruan, orduan zuek biek hitz egin da berakea zer nabarmendu nahi duen gero. Eskerrik asko, Jon, gonbidapenagatik. Eta esateagatik perpautasuko ala txosten bat Pellok gaur arte ez ditut jakin. Oldarraldia nik uste, da mintzate hemen ebez izan duguna Araba mailan edo, atzetik datorrela, ez dala berria. Zango nikik, kontratazio plegutan ere, hizkuntza pleguak, hizkuntza eskakizunak eta bestelakoak txertatzea eskatzen zenetiken hasi ginela ja, ikusten bazetorrela atzetiken zerbait ez. Modu antolatuan edo modu txukun batean hasten garenean edo, bai erakunde gintzat, modu koordinatuan edo zerbait ondo egiten edo, bai, eta nolabait abiadura hartzen edo, sentitzen diagu badatorrela beste aldetiken zerbait, zega ibiltzera eta arte bertan geradatzen gaituztela, ez? Eta azkenekoa dek, orain, oposaketako zerak, ez? Elegite guzti hauek, hor bai oldarraldia baino zerbait gehiago badagoela, eta lehen komentatu izan diat, kaldera zergatik ganden edo, eta giandek hori, hauek euskara ez dutela ikusten gure gizartean, eta ez dutela nahi gure elebidun gizarte batean bizitzea. Bai, nik nabarmenduko nuke, lege zoru ahul bat dugula eta horren ondorio ere badela egun gertatzen ari dena, ez? Aurretik jada Nafarroan oldarraldi judiziala hau nahiko potente eman izan da, Nafarroan batik bat ofiziala, euskara ofiziala ez den eremuan, baina beti esan izan da ofizialtasun falta horri edo egotzi zaio. Baina gero Euskal Autonomia Erkidegoan ikusi izan duguna da ofiziala izan arren ere hor ezpata ezberdinak ditugula, ez? Batetik hor dugu Konstituzioaren 3. artikuluaren ezpata, eta hor egia da, ez? Ezagutzeko bete beharra dagoen hizkuntza bakarra gaztelania dela momentu honetan, hori horrela da. Baina gero ikusi izan dugu ere, eta hor behatokian zuzenean jogaitu ere, aurrera pausoekiko mugak ezarri direla. Eta hori garrantzitsua iruditzen zait, ze azkenean gure helburua edo bada gizarte elebidun bat, Jokinek esan duen bezala, edo kasu honetan administrazio elebidun bat izatea, zerbitzuak euskaraz naiz gaztelaniaz, eta baldintza berberetan jaso ahal izatea. Eta hori egiteko, aurrera pausoak eman diren bakoitzean ikusi izan dugu, epaitegietara hainbate jo dutela. Hori izan da oldarraldiaren zati bat, baino gero baita araugintzan ere oldarraldia izan da Euskal Herrian.
hor Nafarroan izan zen Euskararen dekretuarekin, baino baita Euskal Autonomia Erkidegoan udal legea Voxek errekurritu zuena, ez? Eta, beti 82tik iruditu izan zaigu, ez, beti progresibotasun horri oratu diogula, ez, neurriak arian hartzea, araudiak berak ere, zenbatetan aipatzen duen arian neurriak hartu, sustatuko da, baina bermerako tresna gutxi ditugula, ez. Eta iruditzen zaigu, gainera, orain arte behintzat, bai araudia eta hartu diren neurri, irizpide, planak, dena, oinarritu izan direla eremu soziolinguistikoko datuen arabera. Eta uste dut garaia badela, ez, 82tik gizarteak berdintasun parametroetan, ekitaten neurrietan, bestelako arlo batzuetan aurrera pausoak eman dituen heinean, uste dugu, ez, araudiak ere, datu horietatik, hiztun kopuruen datu horietatik atera, eta bestelako ekitate parametro batzuetan jarri beharra dagoela. Eta hori egiteko, aurrera pausoak eman behar dira, esan dugun bezala ez, aurrera pauso horiek erabat mugatuak ditugu. Arratsaldeon. Esan beharreko lehenengo gauza, oldarraldia egon badagoela, ze batzuk hori zalantzan jartzen dute, eta ez diogu guk. Epaiak irakurrita ikusi daiteke orain dela urte batzutan epai batzuk zeudela, eta orduan posible zena gaur egun ez dela posible. Epaitegi bereek, erabakiak aldatu dituztelako. Baina oldarraldia dagoela, ez dute auzitegi konstituzionaleko bi epaiek, boto partikular eman zuten udallegearen bueltan, eta bi epaiek, eta ez dira euskaltzaleak, ez dira euskaldunak, esan zuten gehiengoak hartutako erabakia hartuta, iraganeko doktrina aldatu egiten zala, eta euskararen ofizialtasuna zalantzan jartzen zala. Hori, epaitegietan bertan, bi epaiek esandako hitzak dira. Ez digu guk. Epaiek ere badiote, oldarraldi bat egon badagoela. Eta zer da oldarraldia? Oldarraldia da, eragile sindikal batzuek erabaki dutela, provokatu nahi dituztela, eta zalantzan jarri nahi dituztela, orain arteko arauak. Horri, epaile batzuek arrazoia eman diete, komunikabide batzuetan horri oihartzuna eman diote, eta orain alderdi politiko batzu saiatzen ari dira hori legeztatzen. Ze hemen, uste dut, euskaltzaleok argi behar duguna da, hemen provokatzen ari dira, eztabaida bat, indar harremanak aldatu nahi dituztelako, eta eman diren aurrera pausutan atzera nahi dutelako. Eta jokoan dagoena oldarraldian, ez da deialdi batean, ea euskara eskakizuna eskatzea posible dan, edo ez dan posible. Jokoan dagoena da, euskaldunok euskaraz bizitzeko eskubidea eukiko dugun, edo ez. Eta eskubide hori onartuko zaigun, edo ez. Eta batzuek nahi dutena da, euskara izatea gaztelaniaren makulua. Eta punto, eta ondaia hizkuntza nagusi bat, gaztelania izango dana, eta euskaldunontzat sortu dezagun geto bat, euren beharrei erantzuteko, baina hizkuntza nagusia, funtzionamendurako hizkuntza izan da dira gaztelania. Eta jokoan dagoena gure ustez hori da. Beste ditu nahi duzu. Ados no. Kontu honetan azkenan legeetara eta hizkuntza eskakizunetara mugatu da askotan, baina gizarte elebidun bat denon helburua den edo ez den ez dakigu, baina hor barruan kezka zilegi bat izan daiteke, ea azkarregi eskatzen ari den, edo gehiegi eskatzen ari den, askotan aipatzen dute errealitate soziolinguistikoa kontutan hartu behar dela, ea abia puntu bezala edo tope bezala hartzen duten, eta orduan galdetu nahi nizuen, agian agurnezu hasita oraingo honetan, zer litzateken gehiegi eskatzea, ez? Harakatu nahi dugu pixkatxo bat, zer den zilegi eskatzea, zer ritmotan da, zer den agian erdaldunen eskubideen aurka egiten ari den zerbait, hori delako askotan aipatzen den argudioa. Tamalez, jada ematen du dena dela gehiegi eskatzea ez, guk peatokian ikusten dugu nolatan egunero, soziolinguistikoki eremu oso euskaldunak bezala eta euskara planetan eta bestelakoetan eremu euskaldun bezala ezarritakoetan ere nolatan zerbitzuak euskaraz jasotzeko erabateko ezintasunak dauden. Eta adibide bat jarriko dut, baina azkenekoan Tolosako udaltzaingora, bitan joan zen herritarra, tramitez berdinak egiteko, eta bietan ez zegoen inor. Hor zegoen pertsonak esan zion momentu horretan bera zegoela eta berak ezekiela euskaraz. Guk exa bideratu genuen eta ertzaintzaren erantzuna, udaltzaina esan du parkatu ertzaintzaren erantzuna izan da, lanpostu horiek edonork bete ditzakela
eta beraz askotan, euskaraz ez dakiten pertsonak ere arreta postu horretatik pasatzen direla. Tolosa batean, ez? Zer nola ulertu genezake. Eta gero, zer gaude planteatzen, ez? Hau da, planteatzen ari garena da langile publiko guztiek ze bat edo ze bi ezagutza izatea. Uste dut, inondik inora ez dela hori planteatu, ez? Baina bai iruditzen zait, lanpostu batzuetan euskarak eta hizkuntza eskubideek duten garrantzia ere gutxiagotzera ere jo dela. Esan nahi dut adibidez, garbitzaile bat edo gidari bat o dena delakoa beti ez, herritarrekin harreman zuzena ez dutela argudiatu da, ez? Eta iruditzen zaigu, badagoela ere pertsona horrek bere lanpostuarekiko beter behar batzuk, minimo batzuk izan beharko lituzkela, adibidez, kartel bat euskaraz ulertzeko. Bai, bere segurtasuna, langile bezala izan dezaken segurtasuna eta bere lankideen segurtasunari begira. Edo ohar bat euskaraz idatzi edo norbaitek euskaraz esandako ohar bat ulertzeko, ez? Beraz, uste dut, atera behar garela ja gehiegikeria zer den eta zer ez den, eta batez ere, atera behar gara, ez, arreta zuzenaren parametro horietatik ere iruditzen zait, ari garela zerbitzu publikoez eta zerbitzu publikoen kalitateaz. Eta gainera, langileen eskubidea hori ere bada, ez? Besteen segurtasuna eta bere lanpostuaren kalitatea eta segurtasuna bermatzea. Beraz, uste dut, gehiegizkatze horretatik urrun gaudela oraindik. Gehiegizkatzea zer da? Eskatzen da gehiegi. Hemen, gehiagizkatekotan hizkuntza bakarra eskatzen da gehien, hori gaztelania da. Hemen zaudetenok baten batek ezagutzen du gaztelaniarik ez dakien administrazio publikoko langile bakar bat. Gaztelania eskatzen da lanpostu guztietan. Denetan. Eta euskara eskatzen da batzuetan. Zer da gehiegi eskatzea? Barkamena eskatu behar dugu zapalduak izateagatik, gure hizkuntza eskubideak ez dilako errespetatzen. Eta guk argi diogu, lehenengo zapalduak erdaldunele bakarrak ere badira, hizkuntza lapurtu egin zaie. Ez zaie euskara jakiteko eskubidea bermatu. Baina hori esan da, inork ez dauka eskubiderik bere hizkuntza autua beste inori inposatzeko. Eta erdaldunele bakarrei barko zaie denbora. Baliabideak eduki beharko dituzte euskaldundua izateko. Baina hemen, ados gaude, denok gure hizkuntza eskubideak eremu guztietan bermatuta eduki barritugula, beti. Sakoneko eztabaida hori da, eta administrazio publikotako eztabaidan jokoan dagoena, ea herri honetan posible izan behar duen hizkuntza eskubide guztiak momentu oro errespetatuak izatea, edo ez. Eta egia da, administrazioetan zentratzen gaela eta momentu batzuetan, bizitzako esparru guztian eduki beharko genuke eskubidea euskeraz bizi ahal izateko, baina hori izan da, administrazioetan ere espada posible, ez da inun posible izango. Orduan, gaur uko egiten baldin badiogu administrazioak erabat euskalduntzeari, horrek ez nahi du uko egiten diogula Euskal Herrian euskaraz bizitzeko eskubidea izateari edonon. Eta gure ustez hori ez da onargarria, gehiegi eskatzen den hizkuntza bakarra gaztelania delako. Ni galdera berdinarekin hasten naiz, ez? Berdina. Zer litzateke gehiegi eskatzea ez? Nork egiten du galdera hori? Gehiegi eskatzen ari garela nork esaten du? Zer hiztun mota da hori, bai? Non bizi da? Euskaraten ingurutik ez behintzat ez. Ia berroi, 30 urte edo pasa dira, erabilera planak eta bestelakoak egin direnetiken administrazioan, eta Araban 51% da, derrigortzen didea. Naiz eta gero erabileran, lanpostu betetzen duten langileen kopurua 160 gorak badakien euskara, eta gai da zerbitzua emateko. Azkar ez dut uste goazenik, gehiagikeriatik ez dut uste egiten dugunik. Hemen dauzko datuak eskola kirolekoak adibidez, bai? Administraziotik kanpo haratago joan gaitezkenak edo, eta erdia egiten du euskaraz, entrenamientuak eta bestelako saioak. 130 gorak ez da gai entrenatzen ibiltzeko edo gumeak. Ni daukadan eskubidea, ni seme-alabak izaketen eskubidea hartatuak izateko euskaraz eta euskaraz bizitzeko edo, ezagutza hori gabe ezin dut ezer egin.
Zeinek egiten duen gehiagikeria? Euskaldunok? Hizkuntza gutxitu batek ezin du gehiagikeriarik egin. Eta gure egoek, gure hizkuntza hori da. Bizi gara gaztelania eta frantsesa estatu hizkuntza diren horien bitartean, tarte horretan, eta guri izaten digutak gehiagikeriak egiten ari garena. Ez dago zentzurik. Entzun nahi dizu. Ados. Kontua da, errealitatea dela daukaguna. Eta trantsizio bide batean edo bagoaz, kasu batzuetan gara geroz eta gehiago eskatzen, geroz eta gehiago euskalduntzen, baina abia puntu bezala daukagun errealitatea. Orduan, aipatzen denean egungo errealitatea kontutan hartzea zuen nola ulertzen duzu hori? Nola ulertu beharko litzateke? Hor, bi interpretazio posible daude, euskaltzalea eta euskalfoboa. Euskaltzalea da onartzea hau dela abia puntu bat eta hortik eraiki behar da Euskal Herrian euskalduntzea eta errealitatea onartuta eta beste batzuentzat egoera soziolinguistikoa muga da. Guk daukagu errealitate soziolinguistiko bat benetako zapalkuntzaren ondorio dana. Eta horregatik gauden puntuan. Errealitate hori irauli egin nahi dugu bai ala ez. Hori da sakoneko eztabaida. Eta batzuek planteatzen dutena da, beto eskubidea eduki nahi dutela, errealitate soziolinguistikoa muga bat izan dadin. 80. hamarkadako arauei buruz asko hitz egiten da, eta batzuek planteatzen dute, orduan kontsentsu zabal bat lortu zala. Kontsentsu horrek zeuzkan bi elementu. Da, euskalduntzea eta progresibo izango zala. Baina euskalduntzea etzan zalantza jartzen. Eta erabateko euskalduntza izango zala helburua. Administrazioi begira, buruan zeukatena zen, zegoela guk frankismotik oinortetan jasotako administrazio bat genuela. Frankismo garaian euskara etzan garrantzitsua zen zerbait, eta administrazio hori eraldatu egin bar zala. Modu progresiboan. Eta berai buruan eduki zezaketena zen, jubilatuko dira, baina hezkuntza sistemak euskaldunduko ditu umeak, eta nagusiak direnean gai izango dira administrazioetan lan egiteko eta modu natural batean euskaldunduko dira administrazioak. Zer gertatzen da, A eta B ereduek ez dutela euskaldundu, eta hori aldatzeko nahiak ondan momentuan batzuek euren beto eskubidea erabili dute bermatzeko etorkizunean erratun elebakarrak egongo direla. Eta euskalduntze progresibo eta natural hori ezinezkoa izango da. Eta eragile horiek beraiek dira, ondoren, gure aurpegiratzen digutenak, diskriminatuak direla, erratun elebakarrak ezakatelako aukerarik administrazioetan parte hartzeko, eurek hizkuntza lapurtu dietenean. Orduan, errealitate soziolinguistikoa zer da? Muga edo abia puntua. Guretzat abia puntua da, euskarafobentzat muga da. Jokin, ez? Era bat, ados. Baina txikira jota adibidez, ni uste dut errealitate soziolinguistikoa Arabako ez dela berdina, Mañoeta edo Aramaixo, bai? Zan nahi dut, udal bakoitzak bere herritarra dauzka eta bere entornoa ezagutzen du eta haiei erreparatu behar dien nolabiteko hizkuntza politika garatzeko orduan edo. Bai administrazioan eta bai herritako bestelako jardueratan eta errealitate horretan. Orduan, nik uste dugu bai saiatzen garela, errealitate horri erreparatzen eta tamainan erantzuten gure euskararen ezagutza eta erabileran aldik eta gehien indartzeko edo, baina beste batzuk atzetik ari dira jokuz zikina egiten eskutuan gainera, ez? Eta horiek ez diote erreparatzen errealitateari. Horiek ez dira gehiengoa. Horiek ez dakiz emateko porcentajean hariko diren errealitatean gizarte honetan. Baina gu erditiken gora gara Araban euskaraz bizi nahi dugunak. Lehen garai batean esaten ziguten gutxi ginela, gutxi gara. Baina Arabako ulermen mapa 35 gorakoa 85koa da. Ia unibertsala da ezagutza, ezagutza barkatu ulermena. Horren ezin dute esan gizarte honetan euskaraz dela garrantzitsua. Berai epai ari direla geratzen atzean. Gana dutegu atzean geratzea. Bai, niretzako errealitate soziolinguistikoa aipatzen denean, bada nolabait sonifikazioa. Beti lotzen du sonifikazioari. Eta hor argi eta garbi, Nafarroan bere garaian sonifikazioa sortu zen, euskararen garapena mugatzeko edo betikotzeko, hau da, momentuan bertan zeuden datuak igo dira, baina esango nuke herritarren ekimenez, eta uste dut datu horiek ja geldotzen ari direla ere, eta beraz,
funtzionatzen du zonifikazio horrek. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere, legeek esan arren guk zerbitzuak euskaraz jasotzeko eskubidea bermatua izan beharko genukela, praktikan zonifikazio horren bidez hori ere mugatzen da. Erabat ulertezina da, gainera administrazioa, orokortu den heinean, telematizatu den heinean, gainera jarraitzen dugula gure araudiak eta gure euskara planak zonifikazio horren bidez edo eremu soziolinguistiko horien bidez betikotzen, ez? Orduan, iruditzen zait ere nolabait erreparazio terminoetan hasi behar garela. Hau da, zergatik errealitate soziolinguistiko horiek berezkoak dira, ezerezetik sortu dira. Ez minorizazio egoera baten gaude, ez? Eta egiten dena edo egiten ez denak eragina du. Beraz uste dut, gure araudiak ere, erreparazio termino horietan ere ezarri beharko genituzkela, errealitate soziolinguistikoak azkenean, beharko lukelako gutxiago duenari gehiago eman. Eta gaur egun gertatzen ari zaiguna da, parametro horietan gutxiago duenari, gutxiagotze hori betikotzen ari direla, ez? Urrengo galdera ere oso lotuta dago honekin eta orain zonifikazioa aipatu duzula ere, badaude bi proposamen, EAeko bi alderdi nagusiek egin dituztenak, batek agian lokalera jotzen du gehiago, esan berra biak direla, euskara eskakizunak bermatzera bidean, legalki bermatzera bidean eginak, batek udalei emango liek eskumen gehiago, besteak irizpide orokorrak markatzen ditu. Eta horrekin lotuta edo zonifikazioarekin jokin zuhasita galdetu nahi nizuen, ez? Ea irizpide berdinek balio beharko luketen leku denetan, herrika edo errealitatearen arabera egokitu behar diren, zonalde erdaldunagoetan gutxiago eskatu, gehiago inkluso. Lehen aipatu dizu da adibidea, ez? Mainoretan adibidez irizpide berazin da irebili, bai? Herritar ezberdinak dira. Eta euskararen presentzia eta beharrak ere ezberdinak dauzkate. Baina ni hortan ez nago ados. Batean zein bestean eskubidea denek dute, ez? Orduan, iruditzen zai gainera, lehen esan dugu, administrazioa orokortu da, sistemak ere, lan egiteko sistemak eta dena asko aldatu dira, adibidez, Osakidetzan, ez? Lehen Osakidetzan mediku bat herri honetan azten zen lanean eta bere lan bizitza erdia horren ematen zuen. Orain, Osakidetzaren sistemak ere aldatu dira, eta adibidez, gertatzen zaigu guk, kexa batzuk eta bideratzean, ikusten dugu nolatan esaten diguten, mediku horrek badituela eremu ezberdinak hartzen dituela, eta ze kasualitate eremu euskaldunagoa eta ez euskaldunagoa hartzen ditu, lanpostu berberak. Baina aldiz bere lanpostuak ez du eskakizunik, norbaiti iruditu zaiolako denbora gehiago pasatzen duelako Bilbon eta ez Lekeition. Adibide bat jartzen dago, baina kasu honetan izango zen adibidez Durangaldea eta Leharti bai. Ze realitate hartu behar dugu, ez? Mediku batentzat eremu guzti horretan lan egiten duena. Igual dikotomia beste modu batean ulertu daiteke. Garai bateko, gure sindikatuko zundaritzako kide batek hartzen zuen, ez dela erloju garaia, brujula garaia dela. Norabide beraino gaitezke ganok, baina abia puntuaren arabera, igual batzuek barko dute denbora gehiago heltzeko eta beste batzuek gutxiago. Baina ados baldin bagaude danok, euskara erabat orokortu dan gizarte batera joan behar dugula. Euskaldunok momentu oro bizitzako gure esparro guztan momenturen batean euskaraz bizitzeko eskubidea bermaturik edukiko dugula, guk hori ezin dugu ukatu Euskal Herriko eremuren batean helburua ezin dela hori esan. Edo norabide horretan ezin dugunik joan. Hortik urruna dagoenak pausu gehiago eman barko ditu horra izteko, baita ere baliabide gehiago eman barko zaizkio, okerren dagoenari bere abiadura handiagoa lortu ahal izateko. Baina guk ezin diguko egin Barakaldon euskeraz bizitzeari. Barakaldoko euskaldunek ez daukate eskubiderik etorkizunean Barakaldon euskeraz bizitzeko, ziurrenik urrunago dira Ondarrun baino. Eta askoz ere lan gehiago egin beharko da Barakaldo euskalduntzeko, Ondarru euskalduntzeko baino. Baina Barakaldoko euskaldunak ere eskubidea eduki beharko du momenturen batean euskeraz bizi ahal izateko.
Jokin zik. Bai, aurrekoan esan dudana, irizpideak ezberdinak izan behar direla zen, udal bakoitzak bere neurriak ipini behar dituela, herritar horri erreparatzeko, ez? Baina gutxieneko zerbitzu hori emateko ezinbestekoa da, ez? Berdina izatea, bai? Niko batzen naiz, Mainutako euskara planak hasi zirenean egiten edo, bere argudio nagusia zen alkatearena, aquí no viene nadie, entonces no hace falta, bai? Aquí no vamos a poner a nadie. Eta azkenean, beste ibilita guruan nekatu ondoren edo, administrari bat jarri zuen, euskaraz bazekiena, ari eman zion lehentasuna, arreta eta jendaurreko zerbitzu hori emateko, ez? Baina, bai. Gutxienengo hori beti, Barakaldo izan edo bestelako izan, nik uste dute administrazioak horretarak horri erreparatu behar digula, ezinbestez. Gero aurrera goitzen ingo dugu agian jarri beharreko baliabidez, edo nola erraztu bidea urrunago daudenei edo gertuago daudenei ere. Baina bai galdetu nahi nizun azkenean, horrelako eztabaidetan beti ematen duelako eskatu dezakegun bakarra dela administrazio publikoa. Edo administrazio publikoko langilei, edo soldata publikoa daukaten langilei soilik eskatu dakiekela euskara jakitea edo ikastea. Eta horri buruz galdetu nahi nizuen, ea horregala izan beharko lukeen, edo nola ikusten duzuen bestelako sektoretan asko zailago ikusten delako izan merkataritzan, ostalaritzan, lan enpresa pribatuetan. Ez dakit zein itokatzen zen horrein astea. Bai, egia da, lehenpeitek aipatu du ere, administrazio publikoak erreferente izan behar duela, eremu pribatuarekiko ere, eta iruditzen zait, azken aldian, espazio publiko hori, espazio pribatuko terminoetan ere jokatu nahi duela. Eta, zeintzuk dira espazio pribatuan edo enpresen eremuan egun ditugun terminoak, guk behatokian, adibidez, argi eta garbi ikusten dugu. Lege esparrua duguna, erabat, ahula da. Nafarroaren kasuan, kontsumitzaile eta erabiltzaileen legeak ez du hizkuntzarekiko ezer aipatzen, ez dago bete beharrik ez eskubiderik, ez da eremu euskaldunean, baina Euskal Autonomia Erkidegoan ere, hor azkenengo legea 4.2023 lege hori aurrekoa baino okerragoa dizuten, gure eskubidei dagokionean. Eta kuriosoa da, baina, ematen du ez, eztabaida publikoan ere, pixka bat isilpean edo pasatu zela, hor parlamentuan egon ginen, ekarpenak egin genizkion lege hori, baina ematen du ez, gizarteak ere, erabat, arlo hori baztertua zuela, eta besteak beste, atzera pausoen artean, hainbat artikuluetan lehen bermatuko da ezatezena, orain sustatuko da, sustapenean oinarritzen da araudi hori, eta adibidez, lehen euskal produktuak, euskal kalitate etiketa hori zuten produktuak, gutxienez euskaraz zarri behar ziren. Eta orain esaten du euskaraz edo gaztelaniaz egin daitezkela. Edo adibidez, azpikontratatutako enpresek lehen bazituzten hizkuntzekiko bete behar zehatzak kontsumitzaile eta erabiltzaileen lege horren arabera. Zer egin dute? Ezarri zuten artikulu bat, non esaten den, soilik dutela bete behar hori euskara sustatzeko kontratatutako, azpikontratatutako enpresa bat denean. Gainerakoena desagertu da. Eta nik uste dut beste hanka badela ez ezagutza handia dagoela, adibidez Euskal Autonomia Erkidegoan ditugun errekonozituak, lege horretan ditugun errekonozituak dauden eskubide gutxi horiek ere ez ditugula ezagutzen askotan. Askotan ez ditugu ezagutzen aseguru etxe bati kontratu bat euskaraz eskatu baldiogula, edo ez dakit bestelako banketxe batera goazenean, hor ematen diguten totxo guzti hori euskaraz eskatu dezakegula, eta hortan ere nik uste dut badagoela lan egiteko, baina argi eta garbi sustapena eta dirulaguntza eta kanpainak oso ongi daude, baina nik uste dut bete beharrak behar ditugula, ze hor behatokian ikusten dugu argi eta garbi, eta da enpresa handiak multinazionala gurera etorri dira, eta euskarazko erretulazioa, euskarazko zerbitzua eskatzen diegun bakoitzean, da edo legeak ez duela argi adierazten, edo legearen arabera salbuetsita daudela, adibidez merkataritza handia nolabaiteko bete beharrak ditu, baina beste guztiek ez. Orduan, utxunen agarrena ez.
Lehenengo ere abia puntua eztabaidatu behar da, ze administrazioetan ematen duia eda bat edatuta dagoela, euskara zahartatuak izateko eskubidea bermatuta dagoela, eta ez da hala. Aurreko astean Gipuzkoako Aldundiko osoeko arduragun batek esan zuen, 95%ean bermatuta dago administrazioetan euskara zahartapena. Karo, datu bakarra, justizia administrazioan sartzen diren demanden 0,1 da euskeraz. 0,1. Horrek esan nahi du, 99,9an gaztelania hutsez sartzen dira demandak. Hori da ez da Euskal Herritan hor, nahia. Ez da Euskal Herritarren borondatea, soilik 0,1ek demandak euskera sartzea. Hori da zapalkuntza baten ondorioa, zapalkuntza estruktural baten ondorioa, jende ez da usartzen demandak euskera sartzen badakilako justizia administrazioan zelan erantzungo duen. Adibide bat jartzearen. Euskalduna erabat ohituta dago bere eskubidei uko egitea. Era bat, administrazioetan ere. Eta lehen esaten duen, administrazioetan espada bermatzen eskubide hori, espada erosoa, euskaldunak nabarmendu beharra baldin badu, zerbitzu berezi bat eskatu beharra baldin badu, euskara sartatu izan alizateko, nola izango da hori posible eremu pribatuan. Eta igual, agurnera osatzarren, gure eta sindikatu moduan, lotxagarria dana da, erdaldun elebakarrak diren langilek ez daukate eskubiderik euskara ikasteko. Ez daukate bermatuta euskara ikasteko denbora. Ez da doakoa. Euskaldu, eta gainera bete beharra normalean enpresek langilei egozten diete. Euren gain hartu beharrean, atintze euskeraz egiteko bete beharra. Zegu, ados gaude, bete beharrak ez badira sartzen, ez bada arauten. Ez da ez dira, beste edozein zapalkuntza moduan, zapalkuntza ez dira gainditzen boterea daukanakuko egiten diolako botereari. Gainditzen dira, arautu egiten delako boterea zelan kenduko zaion privilegio egoeran dagoenari. Eta araugintza hori ezin da egin erdaldun elebakarren kontra, egin barkoa beraiekin, eta hartarako beteagarrak ezarri barko lirateke enpresentzat, besteak beste, euskara ikasteko eskubidea erabat bermaturik egon dain. Gure ustez, administrazioak euskaldun gondu barko lirateke azkarrago, ze hor espada egiten beste inon ez da lortuko, baina era berean eremu pribatu euskalduntzeko urratsak eman barko lirateke, arautu egin barko litzateke, eta aukera eman barko litzaieke euskararik ez dakiten langile guztiri euskalduntzeko prozesua egiteko. Eta gaur egun hori ez da horrela. Eta bereziki, zerbitzu prekariotan, askotan feminizatuetan, lanaldi partzelan ari dan jendearekin, kontziliazio arazoak dauzkaten pertsonekin, txandaka lan egiten duten pertsonekin, edo eskubide moduan jasotzen da euskara ikasia aldizatea, edo eremu pribatu ere ez da sekula euskaldunduko. Jokin, eremu pribatuan? Bueno, administrazioari, bintzat aldundiari eta udalari, Gasteizko udalari, etorri zaizkigu proposamenak eta eskaerak, herritarren aldetik eta eremu sozioekonomikoan nolabait eragiteko, edo legez edo zerbait antolatzeko edo sortzeko, baina nahiko galduta ez dut esango, nik uste dute ari dela, ari betiko ari hori ez da, ari galela edo ari direla zerbait egiten edo, baina oso atomizatuta dagoen sektore bada, irizmena oso zaila da, eta iristen gara toki batera non eta ez dagoen arautua, aipatzen duzuen moduan, eskumenak edo eskubideak edo, eta derrigortasun kontuak, arauak, zaila da benetan hor eragitea ez. Egon ginen Gasteizko udaleko bilera batean aste artean, eta hor baziren eremu sozioekonomikoko 3 teknikari edo nolabait ari direnak elurraldean mobitzen edo, eta esaten ziguten, antolatzeko edo koordinatzeko hobeto, mareatu egiten ditugula, bai? Joaten garela edo joaten direla, ez nago, ez naiz nila joaten, bai? Joaten direla erakunde bakoitza, bai Eusko Jaurlaritza, bai Aldundia, bai udala, edo beste erakundere emate edo entitate bat ere, merkataritza edo ostalaritza edo enpresa mundura edo, eta eskaintza ezberdina, eta orduan ez dakitela benetan nola jokatu edo zerri erreparatu ez. Beraik ari ziren bere kabuz, bitu zer, azkeneko 4 urtetan edo Eusko Jaurlaritzak izan zuen etzegoela lelo berririk edo administrazioan, bai eremu sozioekonomikoan edo pegatinarik edo zutela ez sortuko edo eta ez dakiz zer eta sortu zuten bat. Eta hauek esaten ari ziren orain, identifikazio modu bat edo nahi zutela bideratu beraien artean. Ikusten dute beraien burua gai hori egiteko eta seguru arrakastatzu bateratzen dela, eta ez gu egiten saiatzen garena edo
eta sektorea ezagutzen ez dugunez gehiegi ere, beraien aldetik egitea igual ustea asoskoa izango da. Hemen jake publikotik pasagaren pixkatxo bat pribatura eta esan nahiko nuke gizartera orokorrean edo kontua da oso erraz ikusten dela injustua dela gaur egun euskaldunok bizi dugun egoera edo arrazoi injustu batzuen ondorio dela gutxienez ez, izan frankismoa izan lehenagotik egon diren debekuak horien kontrako diskriminazio positiboak edo bestelakoak zalantza batzuekin, baina onartu edo egiten dira orokorrean, baina gero hemen bizi den erdaldunak, bai hemen jaio denak edo ona etorri denak gerora, berak ez dauka horren errurik, berak ez zuen sortu gaur egungo egoera soziolinguistikoa, eta hor nolako izan beharko luke hemengo edozein erdaldunek duen ardura, ardura konpartiturik badugun hemengo biztanle guztiok, edo ze ardura duten erdaldunek, haiek sortu izan gabe daukagun egoera. Erdaldun elebakarra jatorrian ez dauka errurik. Lehenengo injustizia beraiekin egindako injustizia esan da, lehen esan duan da, euskara lapurtu egin zaielako. Eta gaur egun ere, oraindik ere, Euskal Herriko aurra askori euskara lapurtzen zaie, A eta B ereduan daudenei, eta euskararekin inongo harremanik ez daukaten aurre euskal lapurtzen jarraitzen dute, Euskal Herria etorritako pertsonei ere, etzaile euskara eskaintzen. Lehenengo justizia beraiekin. Bizkarsori ikustera joan nintzenean, izugarri gustatu ditzaidan pelikula, eta ondoren Josu Martinezekin, zuzendariarekin, izandako solasaldia, eta berak ez den zuen lehenengo. Guk ez ditugu kulpabilizatu seme-alabei euskara irakatsi ez dieten gurasoak. Zapalkuntza lehen bizi beraiek pairatu dute. Euskararen desprestigioa, zelan landudan euskaldun hori zapalkuntza zelan sartu diguten barruraino, eta horrek zelan ekarri duen, hainbat belaunaldetan jendeak, uko egitea bere hizkuntzari. Horan, abia puntuan erdaldun elebakarrak ez dauka errurik. Hori esan da, mundu guztiak izan beharko luke kontziente, ez daukala eskubiderik bere hizkuntza autua beste inori inposatzeko. Baina hori ere ez da erantzukizun pertsona eta individual bat. Gizarte moduan jarri barritugu baliabideak mundu guztiak izan euskalduntzeko aukera erreal bat. Eta hori hala danean, erdaldun elebakarrak ere ikusi behar du privilegio egoera bat bizi duela, bere hizkuntzan bizitzeko eskubidea dauka, ez bera privilegiatua dela, bera zapaldua da, baina privilegio egoera batean, posizio batean dago, eta beste privilegio batzuei uko egin behar zaien bezala, beraiek ere uko egin beharko diote euren hizkuntza autoa inposatzeko privilegioari. Eta mundu guztiak eduki beharko du bidea euskalduntzeko, baina inork ezin du inposatu bere hizkuntza autoa. Ez dakit, era bat ados nago zurekin. Baina, erdaldunen kontuari helduz. Uste dute Araban sortu den edo egin den miraria bizi berritze honetan, erdaldun elebakarren esker izan dela, bai? Euskaraz etxe egitenak eta bere seme-alabak bideratzen hasi zirenak eskolatara eta euskaraz bizitzeko gara eman zietenak, eta horiek gaur egun euskaldun dira, ahi esker izan da. Orduan, horiei nik uste dut, ez dakite, zen ongitor hori zera nolako eskarra eman mazezkion, baina hori kontuan hartzekoa da. Bai, haie gabe zin da ulertu gurea, bai? Eta asko, Gasteizen bintzat, izan ziren, ni ereduan askotan urte asko eman ditut, zerrenda pasatu klasean eta abizen bat beratzen euskaldun nahi. Arabara zirenak oso gutxi ziren, eta denak ereduan. Horiek euskaldun egin dira, eta euskaldun dira gero D eta B eredutara pasatu direlako. Nik uste guraso horiek oso azkarrak izan zirela, ikusi zuten ereduak ez duela balio, hemen bizitzeko. Eta euskaraz bizi nahi zutela, euskara eman nahi ziela bere seme-alabei. Eta orduan, horiei esker gaur egun beste egoera batean bizi gara. Eta beste erdaldun mota badago, Araban, eta dira 5 inportazailenak. Zu usaten duzuna, ez? Hizkuntza autua ezin zaie exigitu. Igual bai, gizarte elebidun bat nahi baldin badu Araba edo Euskal Herria izatea, nik euskarazi bizi ahal izateko, zuk zerbait jakin behar duzu. Bestela nizurekin gaztelaniaz hitz egin beharko dut, frantsesez. Orduan ados gaude. Bai? Orduan, hori eman ahal izateko, Araban nik uste dut badagoela erdaldun kopuru bat, non eta euskarak ez duela existitzen beraientzat. Inolako arazorik ez die sortzen.
eta beraiek ere ez dute sortzen. Ez baldin bada, lanerako edo beste zerbaiterako edo behar dutela hori euskara jakin. Orduan bai moskeatzen direla. Eta dago beste talde bat, eta horiek ikerketa batzuk egin ditugunean atera dira perfil horiek. Beste talde bat badago esaten duena, nik ez dut nahi ezer ez euskeraz. Elebitasunean ez du sinesten eta ez dago horren alde ezertan. Ez kirolean, ez aizian, ezertan ere ez. Eta horiek dira, zabaltzen dutenak, hainbat eta hainbat lelo, entzuten ditugunak leku guztietan, ez? Ez derrigortu, ez erabilera planik, ez hizkuntza klausularik, modu naturalean utzi egiten, bai? Nola da bestea, horrelako leloak esaten dituztenak, ez da? Zergatik, bizi direlako, beraien hizkuntza nagusi horrekin. Oso komodo daude eta oso bizi dira. Da arazorik ez daukate horrela bizitzen jarraitzeko. Eta orduan, ardura batzu nik uste dut, eskatu egin behar zaiela. Gizarte bezala eta gizarte elebiduna nahi baldin badugu nik uste dut, ulermen unibertsala lortzeko horrek izan behar du helburua. Deno jakin behar dugu gutxieneko bat. Eta hori da Pello Otxandiano esaten duena, ezta? Lanera zera uste dut, Zer, azkenean ez dakit bat eta besta esaten duena ez duten aldatzen ari, edo dena delakoa. Baina esaten duena da, gutxieneko maila batekin sartu behar da, administrazioan. Eta hortiken aurrera, gehiago behar baduzu bestelakoa edo, mugituko da. Baita postaketatan da bestelakoetan ere, orduan. Gizarteari eskatu egin behar zaio. Nik uste dut eskatu egin behar zaiola, erdaldun bakar horri, edo elebakar horri, eskatu egin behar dugu gutxieneko alegin bat egin behar duela guk euskaraz bizializateko, bestela ez dara biziko. Goriz, komunidadean, trinkotutako komunidade horretan biziko gara. Eta, konforme, hor bizitzeko. Agurne ardura konpartiturik? Bai, nire, pixkat biena osatzeagatik, bai alde batetik ukazioa uste dut oso erreala dela gizartearen parte baten, hau da, jasaten duten ukazioa, hau da, beraientzat euskara ez da existitzen, baino alde batetik, adibidez, paperak erregularizatzeko gaztelania eskatzen zaielako. Baina bestetik ere, adibidez, guraso batek komentatzen zidan, nik ez nekien ez da euskara zer zen, eta niri gizarte zerbitzuetan gomendatu zidaten B eredua edo A eredua hautatzeko. Orduan, parte hori gizartearena badugu, eta hortan ados nago Pellorekin. Eta gero bestetik, bai badaugo, gizartearen beste parte bat ere egia da, ez duena nahi, baina behar ez duelako ere, beharrik sortu ez dugulako. Eta uste dut, horiekin ere, nik uste dut, nolabait, goitik beharra jarri behar direla, baina ez bakarrik lan egiteko beharra, eta horiekiko baizik eta erantzunkizun sozialarekiko. Hau da, besteen eskubideak errespetatzearekiko, hemengo hizkuntza etorkizunean ere bermatzearekiko, baino baita, adibidez, hizkuntza eskubidez ari garenean, ari garelako herritarren osasunaz, ari gara, justizia sistema efektibo bat izateko eskubideaz edo zerbitzu publikoak gaztelaniaz naiz euskaraz epe berdinean eta baldintza berdinetan jasotzeko eskubideaz, edo segurtasunerako eskubideaz, zaintza eskubideaz, bestelako parametro batzutan ere ari garelako, eta nik uste dut hor dela interpelatu behar zaiena, beste esparru batzutan egindan bezala, ez da zuk ez duzula nahi. Ezki gizarte honek demokratiko eta parametro demokratiko eta berdinzale batzutan esteko eta justiziazko gizarte bat izateko bete behar batzuk dituzu. Eta uste dut lanketa hori ere ez dela beharrezan egin. Aipatu dituzu Pello privilegioak, eta hor batzuetan ez dakit privilegio eta zapalkuntza talka bat ez ote den sortzen kontu hauetan, hau euskal gintzatik edo euskararen bizi berritzean zabiltzaten aldetik, erdaldunak edo erdarak ikusten dira privilegiatu bezala, euskara zapaldua horretan, gero sozialki bestelako zapalkuntza asko dituzte beste jende batzuek ere, izan ez dakit nolako eragozpena dituztelako, edo migratzailea direlako, edo bestelako gauzagatik, eta hoiei, batzuetan esaten da, euskara karga gehigarri bat ere bilakatzen zaiela batzuetan, horrez dakit nola ikusten duzuen, nola orekatu zapalkuntza ezberdin hauen artean, nola oreka bilatu, nola guztartu errealitate horiek. Oreka hori ez dakit erraza denez.
Aurreko astean egon dago beste bilera, aipatu dudan bilera horretan, migrantea zeuden, gaztelaniaz hitz egiten zuten, bazekiten mintzat, ulertzen zuten itzulpena, bapatekoa, eta beraiek gauza bat bitxia izan ziguten. Beraiek eskatzen geniela gehiago bertako ordaldunei baino. Eta gehatu ginen horrela, pixka bat ala pentsatzen, ez? Osea, ez gara ausartzen agian, bertako jendeari, osea, benetako zuriak, bai, guri zuriak ditzen digute, bai? Zuriei ez gara gai eskatzeko, eman urrats bat, bai? Familian eredua, euskara ikasten hasteko edo, eta guri eskatzeko gaitzat. Eta zatuzte gainera, venga, un poco, bai? Pixka bat, bai? Ondo, baina exigitzen, ez? Exigitzen edo eskatzen. Eta ez zutela ikusten hori. Osea, ikusten gaituzte, ez dakit nola esan. Zerbait berezia beraientzat. Eta ikusten dute garbi, gizartean, badagoela mundu bat, hemen ez dagoena euskararekin inolako harremanik, beharrik edez bizitzeko, baina beharei bai eskatzen ari garela. Onatorri zarete, urrutitik, gaztelania badakizu, hori gero aipatuko dute, ereduaren kontua edo, emigranteen kontua, baina, bueno. Ba, nik uste dut, oreka bilatzeaz ari garenean, konsiente izan behar garela, zapalkuntza ezberdinak gurutzatzen direla egunero, ez? Eta hor, aipatzen dituzu, migranteak edo behar bereziak dituzten jendea, eske hori ere hizkuntza eskubideak urratzen ari zaizkie, bai, euskara ikasteko baliabidea falta zaizkielako edo ez zaielako eskaintzen, baita adibidez bereziak ditugun pertsonak buruan dut adibidez gure erabiltzaile bat, bera itxua da eta zenolako baldintzak behar dituen euskaraz bizi ahal izateko, ez? Eta zenolatako baliabide falta dugun oraindik, ez? Eta bestalde, uste dut, oreka etorri behar duela ere elkarren arteko kontzientzia horretatik eta gurutzak eta horretatik. Eta adibide bat jarri nahiko nuke, aurrekoan ere arrazakeriaren kontrako eztabaida baten eta jarri nuen eta oso adierazgarria da. Durangoko helduen heziketa zentro bat zen, eta heziketa zentro horretan norbait konturatu zen, kartel guztiak, Eusko Jaurlaritzaren kartel guztiak gaztelaniaz ezartzen zirela, elebitan ezarri beharrean. Gu jo genuen zentro horretara, eta zentro horren erantzuna hezkuntzako zentro bada, helduen euskalduntzekoa, baina Eusko Jaurlaritzaren zentro bada. Eta izan zen, idatzizko erantzuna oso luzea zen, baina zen ni en Senegal, ni en Ghana, ni en Colombia, ni en Guinea-Bissau, se habla euskera. Eta beraz, ez zutela behar. Orduan, pertsona horiei ukatzen ari zaie euskara ere. Hau da, diskriminatuak izaten ari dira, hainbat konturengatik eta hizkuntza eskubideekiko diskriminazio bat ere jasotzen dute. Eta uste dut horrelakoak detektatu eta horrelakoei elkarrekin aurre egitea etorkizunean ere jorratzen jarraitu beharreko zerbait dela. Nien ez gaiz zapalkuntzen hierarkia bat egiteko. Zapalkuntza ezberdinak daude. Eta zapalkuntza ezberdin horietan, bakoitzak posizio ezberdin badu, nik gizon txuri moduan, nago privilegio egoera batean, ez nik eraginda, gizarteak eraginda, nik privilegio egoera batean nago, beste batzuekiko. Eta baude pertsonak, zapalduak direnak bere bizitzako alor askotan, baina hizkuntza privilegio bat dutenak. Eta bakoitzak bere abia puntua onartu beharko du, bere privilegio egoera deseraikitzeko, eta zapaltzaile eta zapaldu dikotomia hori puskatzeko. Bakoitzaren abia puntutik, eta egia da, pertsona batzuk dauzkatela zapalkuntza asko. Eta batzuk dauzkagu gutxiago, baina gurea ere zapalkuntza da. Eta elkarrekiko onarpen hori iruditzen zait, garrantzitsua dela, hori izatea abia puntua. Hori esan da, eskaera gehigarri bat egiten da, baina agian danok buruan dugulako normala eta naturala dela, hona etortzen den edonor gaztelania jakin behar izatea.
Eta agian danok daukagu buruan ere, Hego Amerikatik etorritako pertsona, baina ez da inposaketa bat, Errumaniatik etorritako pertsona batek gaztelania ikasi behar izatea eta euskara ikastea bada inposaketa bat. Zergatik hizkuntza bat ez da inposaketa bat, hegemonia bat dagoelako, erabat naturalizatuta eta normalizatuta daukaguna, danontzat, eta gaztelaniaren inposaketa hori. Eta nik uste dut, badaukagula erronka bat, handia, gutasun berri bat eraikitzeko. Eta esplikatzen naiz, frankismo garaian, Frankoren kontra, bazegoen gutasun bat euskara ere erdigunean zuena, eta ekarri zuena Frankoren kontrako borroka, euskalduntzeko borroka bat izatea. Edo behintzat, lehen Jokinek esan bezala, guraso asko onartzea, agian nien ez euskaldunduko, baina hurrengo belaunaldiak euskaldunduko dira. Eta iruditzait, momentu honetan, badaukagula gutasun berri bat, subjetibidade berri bat eraikitzeko beharra, dala, zelan eraikiko dugu gizarte berri bat euskara erdigunean edukiko duena, baina beste zapalkuntza batzu ere amaitzeko baliagarri izango dena. Zelan egingo dugu borroka bat, eta guri sindikatu moduan ze dagokigu. Guri dagokiguna da borroka sindikalak egitea okerren dauden langileen alde eta horretarako tresna euskalduna izan dadila. Euskarara ekartzeko eta euskaratik urrun daudenak. Euskara izango delako euren bizi baldintzak hobetzeko tresna. Hori da gure erronka, oso zaila. Baina ea gai garen gutasun bat sortzeko Euskal Herrira etorri berri diren guztiak eroso kokatuko dituena bere zapalkuntza gainditzeko tresnak euskaldunak izango dielako. Ditu nahiko nuke hori aipatzen ari zaren horrekin, ez? Etorkizunari begira zapaldua izan dadin edo ez gertatzeko edo entzun genuen zera batean, bilera batean, Euskadiko langabezia, zu igual hobeto dakizu nik baino, langabezia elebakarra dela, gaztelaniazkoa dela. Euskaraz bizi den, euskalduna den langile batek, edo langile horiek, edo langabezian asoz gutxiago daudela, eta gaztelania bakarri dakitenek, horiek langabezian daudela. Gaur egun, eredua eskaintzen ari zaien, hainbat ikasleri, lanbide heziketan eskaintzen ari diren eredua ere bai euskara gabe, horiek langabezirako bidean badoaz. Ez dakit iritsiko diren edo ez ateratzera. Baina euskara ez emateak esan nahi du zapalkuntza bat egongo dela etorkizunean. Horiz bada moldatzen edo ez bada aldatzen. Batzea batzuk erabiltzen dutela hori justo euskaldunok privilegiatu moduan kokatzeko, eta hor zapalkuntzak gurutzatu egiten dira. Langabeziak gehien pairatzen duten goi mailako ikastarik ez daukaten pertsonak dira. Baina unibertsitariak ere langabezian gutxiago daude, lehen hezkuntzan edo bigarren hezkuntzan amaitu eta beste kalera atera direnak ere. Hori da. Hor, edo medikoa zara eta migrantea zara eta ez daukazun zera gaztelania efikazia bat dut, ze bat azterketa genditu behar duzu. Hor, gaztelania ere zapalkuntza da. Hurrengo galderara pasatzeko, izango da bilatu beharko ditugu gure argudio onak edo konbintzenteagoak edo, baina Euskal Herria euskalduntzeko oraindik falta da bidea, badago jende asko euskaraz ez dakiena ez dena moldatzen ondo gero bere bizitzan egunerokoan erabiltzeko. Eta argi dago, ez dakit, langabeziaren nahi izan daiteke argudio bat edo beste hainbat, baina etortzen zait proiektu faraoniko bat dela, guztiz ahistorikoa edo korrontearen kontrakoa eta erosotasun edo behar sozialen kontrakoa. Eta orduan, oraindik harritzen nago zuentzako galdera, ea ikusi eta hori dela egoera edo erronka tamaina horretakoa dela, nolatan ez da oraindik doakoa euskaraz ikastea. Nik izango nuke behintzat erabaki politikoak eta inbertsioa ere tartean daudela ez. Baina batean ere doakotasun ez hori edo doakotasun baldintzatu hori bada ere askorentzat aitzakia ez, adibidez eremu publikoan ez direla eskakizunak ezarri behar edo
ereduen talka horrekin ere hezkuntzan, edo bestelakoetan, edo lan munduan izan genitzaken aurrerapenen aurrean. Orduan, bueno, iruditzen zait, arazo batzuk egon badaudela, eta adibidez da dirua aurreratzearena. Eta gero gainditu behar izatearena, ez? Pertsona askorentzat argi eta garbi dirua aurreratu behar izatearena arazo bat da, eta nik uste dut hor administrazioak neurriak hartu beharko lituzkela. Ez dakit zein den formula zehatza, oso saia litzateke gainera, hor diru iturri ezberdinak dituzten jendearena, ez dakit ogasunaren bidez, edo ez dakit nola ikusi daiteken, baina egia da, eta guk kasuren bat izan dugu, non diru hori aurreratzeko ezintasuna izan duen, borondatea izan du pertsona horrek euskara ikasteko, baina dirurik ez zuen aurreratzeko, eta gero zer esanik ez, logika bat izan dezake asistentzia bermatu behar izatea, baina gainditu behar izatea ere, beste arazo bat da, agian diruz justu da bilen beste pertsona batzuentzat. Orduan, uste dut, erabaki politikoena argi dagoela atzean bai. Osatzearen bakarrik agurnek esandakoa, erabaki politikoengatik estadoakoa, baina oraindik agenda politikoan ez dago ere ikasteko denbora ere eduki behar dela. Eta guretzat hori lehentasun bada. Euskara ikastea lan eskubide bat izan behar da. Beste hainbat arrazoengatik baimenak eskatu daitezke, lizentziak eskatu daitezke, euskara ikasteko baimenak egon behar dira, lan ordutegiak moldatzeko eskubidea egon behar da, ze bestela euskalduntzen direnak ere batzu dira eta beste batzuk ez daukate horren besteko aukerarik euskalduntzeko. Hala ere, badago korronte guztien kontra euskalduntzen den jendea. Kriston meritua daukatenak. Baina hori esan da, gizarteak baldintzak sortu beharko lituzke, modu errazean denok euskaldundu ahal izateko. Eta gaur egun oraindik ez da horrela. Aipatzea besterik ez, propaganda ez dut egin nahi, baina hor euskal bonua edo batera du Eusko Jaurlaritzak ez, eta badiru indarrean egongo dela irailetik aurrera edo. Eta ematen du ez dutela aurreratu beharko, B1 maila arte edo, 120 euro ordainduzkero edo, oraingo matrikula, 120 euro jarri beharko lituzkete. Baina egia da gero badaudela letra txikikoak ez da, gainditu behar duzula edo bestelako zabarriren bat ere bai ez. Exilokin zuri interesgarriak dintzitzen zure ikuspegi zuri bilizarelako administrazio barrutik eta aldunditik bizitzen, adibidez bonuaren hori ez, 120 euro pagatuta 4 urtez ikasi dezakezu euskeraz, eta Jaurlaritzak esaten zuen berez 2000 eta piko, 2200 euro kostatzen dela, eta pertsonari soilik 120 euro eskatzen zaizkiola. Zergatik ez, behin hasita, behin 2100 euro pagatuko dituzula, 2200 pagatu eta doainik eskaini. Horrez dakiten, finantziazio arazoak diren izango delako ere dirutza guztiz doainik eskaintzea, edo gehiago da, asko dagoelako da askotan entzuten da politikari batzuetan, merito eskatzetik, edo jendeak ere ardura erakutsi behar duela, klaseetara joan aprobatu bestela xahutzen ari garela dirua haiengan. Ez dakite, zer izan da, baina agian ogasun zailan galdetu beharko litzateke, bai? Hor, ez dakit zen bat urte eramatzagu, 10 urte edo pasa eramatzagu, eta hemen Arabat euskaltegiekin batera saiatu gara, beraien lehentasuna edo zer irizpide zeukaten edo nola bideratu edo aldundiak zeukan diru partida bat edo, beraiek nahi bezala edo bideratzeko, beka moduan edo laguntza moduan edo. Eta Eusko Jaurlaritzak bere momentuan badakit beste era batera nahi zuela jokatu edo, baina ogasunetik jantziotela ez bide hori ezin zala zeren gero bueltatu eta bestelakoak edo beste arazo batzukin baziren. Eta zuten asmatu beste bide bat hori abian jartzea. Baina aurretik jartzeak hori da kaltea. Adibidez Arabako Foru Aldundiak eta hemengo euskaltegiek horrela aholkatuta lehenengo matrikula egiten duten hoiei ematen zaie beka, bai? Hasi baino lehenago ikasten eman egiten zaizu. Zu matrikula egitera zoazenean, diru hori kendu egiten zaizu dagokiona. Bai, 120, 150 edo 200 euro edo dena delakoa. Intentsidadean arabera ez, ikastararen arabera. Eta hori da, esaten zuten euskaltegiek ikasleek nahi dutena. Hau da, eman behar duzun diru hori matrikulan gutxiago izatea hasieran. Ez bukaeran edo handiken ez dakiz ematera, ez? Eta zergatik 120, gehiago bat daukate diru hori baino. Orduan ez dakit hori, egon behar du atzetikan, arauren bat edo barruan nire ustez, ogasunean ez dien hautsiko doan guztia egiten hasieratik, segurazki. Ez ergitu nahi. Nei bai, hor, egon diren migrante horiekin, egon ginen hitz egiten,
eta ikasten ari zen euskara, lau eta, klaro, horiek bereziak dira ere bai, baina, bueno, bata Siriako, beste Kolonbiako, eta beste ez dakit nongoa zen edo. Eta eskaera batzuk egiten zizkiguten administrazioari, euskalduntze horretan fijatzeko, ez? Eta bata zen, informazioa emateko. Non diren, zer deka dauden, zer nolako kostua dagoen, non dauden euskaltegiak, eta bestelako zabaltzea, bestela ez direla enteratzen. Beste era batera ere, nahiko luketela ikasi, izaten zuten. Oraingo metodologia hau, euskaltegiek darabilten metodologia, eta dena nahiko bideratuta dago lanpostu baterako posaketa bat gainditzeari edo titulua abeko titulua ateratzera edo, bai, lautrebetasunak nolabait landuz, bera izaten zuten, ez zuten lan nahi horrelakorik. Bakarrik ahozkotasuna lantzen nahi zutela. Elkarrizketarako edo, komunikaziorako tresna nahi zutela izatea, da seme-alabarekin edo hitz egitea edo, eta bertako hizkuntza zela edo, eta ezagutu nahi zutela. Baina metodologia aldatu bat zuten. Askoz biziagoa behar zutela beraiek, beraien aldetik. Eta gero, denbora tarte asko daukatela libre, eta ea bideo tarte horietan nola egin dezaketen, beraien beharretara egokitzeko euskaltegiak. Bai? Orduan, prest zeuden, hori bazaten genin, Guraso Lagun programa egon zen hemen martxan, eta bere arrakasta izan zuen, edo egon zen ere bilera hortan Rubiko tenitzea bat, agintari bat edo, hemengoa, eta esan ziren, etorri Rubire jolastera, seme-alabak ipini gutxi horre Rubi jolasten, eta jolasten duten bitartean, beste jardura bat egiten duzuen bitartean, zuek euskara ikasi behar. Badaude eskatuta eta nahi dutera da bertako hizkuntza ere ikasi. Azken galdera hori nahastu nuen beste galdera batekin, aipatzen, zuei bidali nizuen galdera zen, badagoela edo daitekeela sentsazio bat gizartean, jada eginda dagoela dena, ez? Edo administrazioan, hezkuntzan badago, legealdetik ere zenbait berme baditu, gizartea jendeak ikusten da, orain hitz egiten da gehiago, eta orain sentsazio hori, alarma sentsazioa leheno zegoen zapalkuntza esplizituagoaren sentsazio hori galdua dagoela, eta hori sentsazio hori ikusten diozuen jendearian nahiko egin dela euskararekin, edo honekin konformatu gintezkeela. Eta horrekin lotuta ere, hauen izuen bidali nahi lehenagotik, zuei ea zerri ateratzen zitzaizuen lehenago, aipatzen da orain euskalgintzatik, gorakada baten ostean, pixkatxoak geldo aldi bat edo eman dela, meseta garai baten egon gaitezkela, eta ea irabazten ari garen, edo galtzen ari garen. Nik esango nuke galtzen ari garela. Eta berezik eskatzen hau, gure buruari ze kontatzen diogun. Ze esango nuke orain urte asko, behatzen zala, hezkuntzak euskalduntzen baldin badu eta debekuak entzen baldin badira, herri euskaldunduko da. Eta esango nuke orain denboran kontzienteago garela, zapalkuntzak lausoagoak direla. Ez dela beharrezkoa erastun bat jartzea, zeia hizkuntza batek erabateko hegemonia irabazi duenean bakarrik erreproduzitu egiten da, eta besteak bete egin behar du esfortzu bat urratsak egiteko. Da hori izan da gainera urratsak erabat instituzionalak dira. Esan nahi dut, ikasleak euskaldundu egiten dira eskolan. Euskaldundua egiten dira aparato opresibo batean eurentzat. Eta behartzen dituzte euskalduntzera. Orduan, zapalduak dira euskaldunak izatearren, baina ez daukate zapalkuntza horren sentsaziorik, ez dute gorpuzten zapalkuntza hori. Eta ni horrek asko kezkatzen hau, ze euskaltzaletasuna izan da, eta oraindik ere bada, daukagun indargune handi bat. Baina zeratik erreproduzituko da euskaltzaletasun hori, jendeak ez badu kontzientziarik bere zapalkuntzaena. Eta ni horrek asko kezkatzen hau, ze hortik aurrera dago bidegurutzaren metafora orain esnatu alain, esango nuke badaudela zeinu oso argiak erakusten dutenak ahultze prozesu batean gaudela. Eta eduki ditugun indargune batzu ere agian galtzeko arriskuan gaudela. Da hori izan da, oldarraldiak eduki badu elementu positibo bat, bakarra agian izan da zapalkuntza hori gorpuztu egin dela. Osea, ikusten duzu etxaia. Eta horrek eramaten zaitu mugitzera. Eta iruditzen zait hori oso importantea dela. Ze ez badugu ikusten, ez bada gorpuzten, jendeak segatik letxe egingo du euskeraz etorkizunean, gaztelaniaz egitea beti izango danean. Errezagoa, erosoagoa, zer zapalkuntzak beste mota batekoa dira. Ez daukagu Disney euskeraz.
Umeek ikusten dute seria euskeraz eta ikusten dute txistea zelan kontatzen da euskeraz eta orduan txistea badakite ikusten dute gaztelaniaz, txistea badakite gaztelaniaz kontatzen eta ingo dute gaztelaniaz erosoago daudelako gaztelaniaz eta gaitasuna daukatelako gaztelaniaz egiteko. Euskera solik egingo dute etorkizunean kontzientzia politikoa daukate, ni euskaldun naiz eta euskaldun moduan injustizia historiko bat pairatu dugu eta nik euskaraz egiteko auto egin dut. Eta hori ez badugu lantzen, euskara ez dauka etorkizunik. Eta abia puntu horretatik beste hainbat gauza borrokatu ahal izango ditugu. Baina iruditzen zait, funtsezkoa dela, zapalkuntzaren kontzientzia erreproduzitu ahal izatea. Ze bestela ez dira egongo gurasoak hurrengo belaunaldiak euskaldundu nahiko dituztenak. Eta ez dira egongo hurrengo belaunaldi batzuk euskaraz bizi nahiko dutenak. Barkatu, Irekin, hain zuri eman horretik, abixatuko dizuet, hau zen nire azkeneko galdera, orain irekiko dizuegu zuei ere tartea galderak egiteko, eta uste dut mikrofono bat bazegoela leheno prestatzen joan daitezen. Barkatu, Jokin. Dena eginda dago eta dena egiteko dago, nire ustez. Bai? Eta eginda dagoena ez da betiko. Ikusi dugu eta ikusten ari gara, nahiko antolatu xamar gainbiltzana, hankaz gora jarri digute eta berriro ez da gion nondik azikoen zerotik, omenos irutik. Bai? Mikel Zalbidek esaten zuen, ez guaz aurrera esaten genion, ez? Horre, teknikari batzuk edo berekin proiektu batzuk egiten genituen. Esaten zuen, atzera goaz? Ez, etxi. Geldik egotea ez da atzera egitea esaten zuen bera. Bai? Eta ni sensazio hori daukat. Atzera goazela ez, baina geldik gaudela. Berriro hasteko moduan gaudela. Bai? Egoera berdina batekin edo. Eta egiteko, eske zer dago egin da ondo. Bai? Ez dago ja zer egin, aipatu duzu pelikula, bai? Joan zaitez hemen Florida Zinemara, ea zema pelikula euskagun euskaraz. Antzerkira joan. Eta joaten mazara eta bat bakarra bada eta ez bazoaz, ostras, ematen du euskalduna zarela, baina ez zarela euskalduna. Ez zara joanik ikarritako bakarrera. Orduan, eskola, bitu eskolaren nola dagoen, bai? Segregazio kontuarekin, lanbide heziketa, kirola, ni uste dut, aizia, joan kalera gaur egun, eta ikusten dituzu kartelak adibidez, baratzak adibidez, inglesez eman nahi du udaleku bat, bai? Hortzaik ipintzen du, uste dut euskaraz emango dela hori, baina ez du jartzen zein hizkuntzan emango duen antzerkia udalekuetan. Hainbat eta hainbat udaleku, ez dakigu zein hizkuntzatan ematen dire, bai? Guraso elkarteak eta kirol elkarteak eta kultura elkarteak antolatzen dituztenak. Hainbat eta hainbat esparru dauzkagu, oraindik ere, behitu aipatu dugu merkataritza eta hor utzi dugu, hola, bai? Galdera bazen administrazioari zezkatu, baina hor joan da, ez? Esan nahi dut, hori nola ere lotu gabe daukagu inondik inora. Guraso elkarteak ari dira lurralde honetan egiten segurako aldeginak ikastetxeetan euskararen hori dinamizazioa eta presentzia egoteko eta eskolaz kanpoko jarduratan ere eragiteko edo, eta laguntza behar dute, eta gainezka, bai? Eta hori ez gara iristen hori laguntzeko behar duten bezala. Eta joaten mazara beste leku batera edo erreparatzen badiozu, asko dago egiteko orain. Asko dago oraindik ere egiteko. Bai, nik ere, etorkizuna parametro hobetan behintzat egungoetan nahiko beltza ikusten dut, gauzak aldatzen ez badira behintzat. Alde batetik, hor daudelako, ez, Ilok ere pixka bat aipatu du, iruditzen zait, realitatean nolabait, zapalkuntza horiek estaltzera edo jodela, ez, eta euskarari eta hizkuntza eskubidei dagozkion kontuak beti hori positibotasun horretatik eta bestelako eta sustapen horretatik saldu dizkigutela, baina horiek ekarri dutela ere zapalkuntzak estaltzea. Guri adibidez, hainbatetan behatokiari askotan ezaten digute oso negatiboa garela eta aurrera pauso gutxi irudikatzen ditugula edo, baina da guk ekartzen ditugunak eta gure txostenetan azaltzen direnak da egunero herritarrek pairatzen dituztenak eta uste dut horiek mahai gainean jarri behar direla. Eta beste kontua da, askotan, adibidez, kexak edo salaketak eta horrelakoak
kopuruetan neurtzen direla. Lehen aipatu duzu ere artikuluren bat, non esaten zen, zabaldu dute ere, Euskal Autonomia Erkidegoan, adibidez, herritarren gehiengoak euskaraz jaso dezakela arreta, eta Arartekoan edo behatokian oso kexa gutxi jaso ditugula. Bai, behatokian adibidez, pasaden urtean 1000 bat kexa jaso genituen, eta gutxi izan daitezke, gutxi dira Euskal Herrian pairatzen ditugunekiko, baina kasu guzti horien atzean zer dago? Hau da, norbaite telefono batera deitzen duenean, eta inkastellano esaten dioten bakoitzean, agian batek jarri du salaketa, baina hor, hutsunean ez, badago egoera bat hainbatetan salatu ez dena, eta beste askotan hainbat espazio naturalizatu ditugu gaztelaniaz edo frantsesez jotzera, eta hor epaitegiena argi eta garbi. Zenbat epaiek dute euskararen ezagutza epaiketa bat euskaraz egin ahal izateko? Norra ausartuko da termino horietan naiz eta itzulpengintza zerbitzuak izan, ez? Ez haude parametro berdinetan eta justiziaz ari gara, edo norra ausartuko da demanda bat euskaraz jartzera, eta hori gurean ere ikusi ditugu, epaileak esaten dionean herritar hori ez dagoela denborarik bidali duen dokumentu hori itzulpengintzara bideratzeko, ez? Orduan, gizartean dena egina dagoenaren sentsazio faltsu bat izan daiteke, baina sentsazio hori ere saldu digute, eta zenolako hizkuntza politikekin ere askotan saldu digute, ez zote gara positiboegiak izan hainbat urtetan. Eskerrik asko, hain arte prestatutakoa bukatu zaigu, norbaitek galderarik edo ekarpenik egin nahi baldin badu, baditugu beste 10 bat minututxo galdera bat edo bi sartzeko. Inork nahi baldin badu esku altxa eta mikrofonoa emango dizu hemen kideak. Eskatuko dizuet mesedez ekarpenak edo galdera motxean egiteko, horrela igual pare bat kabitzen zaizkigu. Holako nahi batean, horren sakon eta fuerte izanik galdera egiteko milaka galdera. Baina, ni horako hitzaldietan beti, ez dakit nabaritzen dut, beherakada bat eta euskara aipatzen denean eta aurpegi tristeak eta bat. Eta nik uste dut positibo izan behar dugula. Eta horrela goaz. Orain 50 urte Adolfo Suárez esan zuen. Dar fizikaren euskara, imposible. Eta orain euskarak diskriminatzen. Aurrera goaz. Onartzen dute euskara praktikoa dela. Eta posible dela fizika, ez zuen fizika, kuantika. Posible dela fizika kuantika ematea. Eta orain gaztestarra naiz eta euskaldun berri. Eta orain 20 urte administrazio publikora joatea. Eta euskara zeraten dituko nozen zen. Zelako keinua, edo zelako erantzuna. Eta orain gutxi, hemengo administrazio batean, orain 3 hilabete edo, euskara sartu nire, lehiakian zegoen tipo jaki. Eta igual nire galdera oso zaila izan zen, eta hanka sartu nuen, zen esan nion informazioa favorez, el euskera viene a las 12. Baina, simpático. Eta euskara, yo ya me gustaría, pero no sé, ez dakize, aldaketa bat egon da, Ni ustez positiboa. Eta ni gogoratzen naiz, orain 50 urte edo, sortu genuen hemen ikastola bat, toki eder izenekoa, eta gure asmoa zen dana euskaraz egitea. Eta gehieno ginen, noeko 85-88 erdalunak. Eta erdia ere, emigrantean, nire kasuan bezala. Gerla zibila maituta, gurasoak ona etorri, guen jaio, edo ez. Eta, eta marriko amarkada edo, Gipuzkoatik etorri ziren hainbat enpresa buru, enpresa jartzea, Zegasa, Aranzaua, Laritio eta olakoak, eta euskalduna peto-petoak, ikastolatik taldetan banatu ginen, berezia mailabak ikastolara ekartzen.
bueno, askoren erantzuna, gure seme alabak ikastolara zeutan. Euskaraz badakite. Eta hortik, dator beste alarkadura bat ere, euskara eta kultura. Zen itxeiten ari gara, euskara eta kultura, aparte uzten du. Bueno, eta horako milaka aldera. Egon dira beste batzuk. Erantzun nahi dio inork. Bai, nik esan dudanean, etorkizuna beltzi ikusten dudala, horrek ez du esan nahi 82. Urtetik adibidez aurrera pausoak eman ez direnik. Esan behar dut gainera aurrera pauso horiek askotan herritarren ekimenez etorri direla, eta herri bultzadaz etorri direla, eta dena kontrara eukita ere herritarrek lorpen handiak egin dituztela, eta noski aurrerapenak izan direla, baina esaten nuenan da, uste dut, goia jo dugula. Hau da, parametro berdinetan ezin dugula jarraitu. 80. hamarkadako gizartea gaur egunetik oso ezberdina delako. Gainera datorkiguna teknologia berrietan, inbertzioetan, 80. hamarkadan ez genuen. Horiei guztiei gutxiagotutako edo minorizatutako kolektibo bat bezala aurre egiteko tresnak falta zaizkigu. Eta horregatik esaten nuen, ez, etorkizuna beltza. Baina, iruditzen zaitere, berak ere aipatu du, esperantza edo badudala indarraldi horretan, ez? Hor dugu, ekainaren 12an adibidez, Euskalgintzaren Kontseiluak Iruñean deitu duen euskaltzaleen martxan, eta uste dut hortik etorri behar dela ere bultzada, eta aldaketa horiek zuk aipatu dituzunak ere egiten jarraitzeko bidea, ze bestela benetan kinka larri batean aurkituko garela, ez? Ni sindikalista naiz. Eta bakizu noiz gozatzen dudan, baina benetan gozatu ondo, greba bat antolatzen didana eta ikusten dudan enpresari bat izorratuko dudala. Hor gozatzen dut eta gainera gainaz motibatzeko jendea eta ateratzeko greba eta denon hartan izorratuko dugu eta aterako diogu eman nahi ez diguna. Beltza ikustea egoera, niretzat ez da desmotibatzaia, guztiz kontrakoa. Ezke aldatu behar dugulako egoera kabroi hau. Horregatik mugituko da jendea. Ze gure buruari kontatzen dioguna baldin bada, asko egin dugu eta ondo gaude, orduan ez dugu beste zer egin behar. Gauzak gaizki daudelako horregatik mugitu behar dugu. Eta gure buruari ez badiogu hori kontatzen, ez biktimaena egiteko eta sofan geldi eroso geratzeko, ez mugitzeko, antolatzeko. Eta baitari euskari morboa emateko. Zen nik uste dut, arazoa badaukagula, euskara bakarrik instituzioekin lotzen dugun momentuan. Euskarak behar du morboa. Eta euskarak behar duen morboa da, zapaltzaileak izorratzeko hizkuntza dela. Eta hortik mugituko dugu eta euskaltzale berriak eduko ditugu, eta edukiko dugu aukeraren bat, Euskal Herri euskaldunago bat edukitzeko etorkizunean. Baina gure buruari lehenengo egia esan behar diogu, eta egia esan da, horren gainean eraiki behar dugu, egin behar duguna. Eta horrek motibatu behar gaitu. Eguelitzoiek edia bukatzeko aitzakia perfektua, ez daukago denbora asko zaila bitik ere. Peli geregi, agurne gaubeka Jokin Larrañaga, eskerrik asko, iruin tartzean. Eskerra zuei.